bere lehena izango zen. Konturatzerako parada izan zuen zenbateraino zegoen frustratua. Etzelako oraindik benetako novela bat idazteko gai izan. Ipuinlaria besterik etzelako. Ipuin eta nubel idazle bezala definitu zuen Lourdes Arregi irakasleak, eta horrela ageri da beraren etxigarri, Euskal Idazleak plazara liburuan. Novela bat non esten deus gertatuko. Artean Juliak etzekien Flauberten baiestapen horren egiazko zentzua, eta idaztekotan zen novelaren argumentua zezitzegitearen botatako butat modura hartu zuen. Ez daukazu zertan kontaturik, erantzun zion ostera indiskrezioz damututa, baina hark, lasaitu nahian, zer edo zer kontatzen jardun zuen bere novela hipotetikoaz. Juliak kasu handirik egin espazion ere, urduri zegoelako, eta ez daki orain harrik hainpozik eta karrandiz ziurtatu duen bezala egia den beren bizitzek aeroportuko terminalean tupust egiten duten bikotearen historia aipatu ote zuen. Baietz, dio harrik. Aireportuan gertatzen den ezusteko topadizo batetik abiatzen zen novela burutzeko asmoa azaldu zuela. Alabeharrak sortutako elkartzea azalekoa izan arren, erabakigarria gertatuko omen zitzaion bikoteari. Juliak ez du uste. Komutan duena da, berriro, zauria erakusteko edozein aitzakia da ona, esan zuela, jaka irekiz, besoa gurutze teatralki jartzeko, eta barregien ondoren, txantxetan ari zela erakutsi nahian pentsatu zuen, egiteko zegoen janari edariena egin zuela alberdirenak eta berarekin joan zirenenak barne. Eta jakin nahi izan zuela zeinote zen hain sarkastikoa eta hain erakargarria gertatzen zitzaion gizonaren sekretua.